Kaixo, Garbiñe Iriarte naiz, Tolosaldean Lanbide Heziketako irakaslea, eta bide honetan erabiltzen ditudan erreminta eta aplikazioan azterketa eta arrisku hausnarketaren berri emango dut. Nik erabiltzen ditudan aplikazioak ondorengoak dira, ohikotasunez behintzat, eta konpromiso profesionalean ikusten duzue nola YouTube egongo litzekeen, pixkat zer esana ematen duen aplikazioa, ez? Aplikazio batzuk dazkegu beti ministerioak esan da zein egongo lieken berden, zein egongo lieken horin eta zein egongo lieken gorrin. Nire kasuan ikusten duzue gorrin inorraz dauketela, hausnarketa egin ondorenen, eta egongo liekela horin, ez? Orduan, adibidez, YouTube horin egongo litzakeen horietako bat izango litzake. Orduan, horren hausnarketa egin ondoren esan behar dauketena da ikastetxeak YouTubeko kanalak ditula alor bakoitzeko. Eta hemen jartzen ditugula ikasleen eskura egiten ditugun bideoak, ez? Bideo hauek publikoki jartzen ditugu, ez daukea inongo eduki txarrik, eta alorreko kanala nola daukagun betire burujabetasuna bermatzen dugu, ez? Eta, nik esango nuke ez dagoela bideoak ez daudela norbanakoaren esku. Ondoren, eduki digitaletan, nahiko aplikazio eta erreminta erabiltzen ditut. Orduan, ikusten da, Canva, Geniali, hauek diela baita horian egongo liekenak, baina hauen politikak errespetatuz erabiltzen dira, eta beti ere sortutako edukia arduraz eta pribatasuna bermatuz iten dut, ez? Gero beste izango litzaken narakit, hau ministerio atzigarri duen zerrendan ez da agertzen, aplikazio honek egiten duena da testua ahotsera bihurtu, eta behan politikak irakurri ditut, eta ez dago gorrin, horia izango litzake. Oain, horiez gain, ikusten duzue gehitu ditutela adimen artifizialako aplikazioak, Chat, Gemini, Copilot, DeepSeek, Cloud, eta hauek guztik daude horin, eta hauek bai erabiltzen ditudala betire pribatutasuna bermatuz, eta soilik edukik sortzeko. Gero irakaskuntza eta ikaskuntzan, Padlet eta Mentimeter egongo lieke horin, eta hauek lehen esan bezala betire pribatasuna bermatuz eta segurtasunaren politika guztik jarraituz, ez? Ebaluazio eta feedbacken ikusten da erabiltzen ditutela aplikazio berdek, baina hori neongo litzekena izango litzake Power BI betire maigaineko Power BI erabiltzen dut, eta hau erabiltzen dut ikasgelatiken sortzen dudan Excel fitxategia igotzeko, eta fitxategi honekin datuk jartzen ditutelako ikusgarrigok, ez? Eta baino betire maigaineko erabiltzen dut, orduan ez da baino arazoik. Gero ikasleak ahalduntzeko, narakit erabiltzen dugu berriro, testua ahotsa bihurtzeko, eta hauei beraientzako erabilgarria da, baina horin da lehen esan bezala. Eta ikasleen gaitasun digitaletan, aurrez esan dituten guztik erabiltzen ditut, baina gero hemen egongo litzake bilatzailek egongo lirateke, ez? Hauek baita horin egongo lieke, baina beti ere arduraz erabiltzen ditut, cookieek aldien da gutxin erabiliz, beharrezko bakarriken erabiliz, eta hemen berriro adimen artifiziala sartu dut, eta hauei buruz leheno aipatmena egin dut. Beraz, esango nuke beti eta informatikako irakasle izanik erramientan datuen konfidenzialtasuna, integritatea eta eskuragarritasuna bermatzen dutela aztertu eta hausnartzen dut. Besterik gabe, hau izan da dena.
esker.